Kaixo adiskideak. Argazki kamera digital bat erabiltzen hasitakoan, ohartuko zarete argazki kamerak berak argazkiak modu ordenatuan bakoitza bere zenbakiarekin gordetzen dituela. Baina argazki horiek ordenagailura deskargatu eta memoria txartela garbitu ondoren, urrengo argazki saioko argazkie aurreko argazkien zenbakiak jarriko dizkie gordetzeko. Horren ondorioz argazki berriak ordenagailura deskargatzerakoan arazoak izango ditugu. Hori saiesteko bi aukera dauzkagu. Irudiak katalogatzeko programa berezi bat erosi edo artxibatzeko gure sistema propioa eratu. Ikasteko eta lan ohitura garatzeko egokiagoa iruditzen zaigunez, lantegia atal gure argazki digitalentzat artxibo bat nola egin ikasiko dugu. Azteko ordenagailuaren idazmaian karpeta berri bat egingo dugu. Karpeta berriari nire irudiak esate baterako dei diezaiokegu. Karpetaren barruan gure irudi karpeta guztiak ipiniko ditugu. Horietako karpeta bakoitzari izen bat jarriko diogu. Izen horrek generoari, gaiari, gertakariari eta horrelakoei egin behar die erreferentzia. Ez aztu, zenbat eta karpeta gehiago erabiltzen duzuen, orduan eta errazagoa izango zaizuela, nahi duzuen irudia bilatzea. Memoria txartel bateko irudiak ordenagailura deskargatu aurretik, nire irudiak karpetaren barruan beste karpeta bat sortuko dugu. A bat dei diezaiokezue, eh? karpeta berriari. Bertara deskargatuko ditugu irudiak. Hori bai, saio berean memoria txartel bat baino gehiago deskargatu nahi badugu, memoria txartel adina karpeta sortu beharko ditugu. Bestela, memoria txarteletako bat bakarrik deskargatu al izango dugu. Beste txarteletako argazkien zenbakiak berdinak izango direnez, ordenagolloak ezin izango baititu bereizi. Beraz, oinarrizko antolatze eta biltegiratze sistema egin, eta irudiak bakoitza bere karpetara deskargatu ondoren, haiek berrikusteari ekin beharko diogu, irudi okerrak edo gustuko ez ditugunak ezabatzeko, eta gordetzeko direnei izen berriak ipintzeko. Aholku bat, etzazue utzi lan hori gerorako ezen ohartu gabe karpeta mordoa pilatuko baitzaizue eta zenbat eta beranduago hasi orduan eta nagitasun handiagoa sortuko zaizue. Badakigu irudiek ordenagailuaren barruan egoteagatik ez dutela kalitaterik galtzen. Irudiek leku asko behar dutela disko gogorrean eta disko gogorra beteta dagoenean ordenagailua motelago ibiltzen dela ere, badakigu. Eta bati baino gehiago hori entzun izan diogu, batzuetan, bat batean, arrazoi garbiri gabe, ordenagailuak matxuratu egiten direla. Eta barruan duten informazioaren zati bat edo dena, galdu egiten dela. Horregatik, bere biziko garrantzia dauka ziurtasun kopiak egiteak. Hau da, Irudien artxiboaren kopia ordenatuak eta katalogatuak egiteak. Kopia horiek egiteko ahalik eta denbora gehien iraungo duten euskarriak erabiliko ditugu. Horregatik, euskarri magnetikoek berme txikia eskaintzen dutenez, CDak eta DVDak erabiltzea izango da onena. Irudi digitalen artxiboa ez da oinarritzen material ukigarrietan, diapositibak eta negatiboak bezala, agerpen fizikorik ez duten irudietan baizik. Horregatik oso da garrantzitsua irudiak harin gordetzeko eta bilatzeko klabe sistema bat eratzea. Horregatik, irudi bakoitza klabe batez izendatuko dugu. Esaterako, 00 iru MND 0 bat zazpi aiarri. Klabe hori zenbakiz eta izkiz osatu dago. Bertan informazioa azpia talka ematen da. Ikus dezagun. 00iru azpia talak esan nahi du 00iru zenbakia duen zedean edo deubedean gordeta dagoela. Iru digitu erabili ditut. Horrela, bederatzireun eta larogeita emeretzi diskoko artxiboa osa dezakezuet nik uste dut asteko aski izango dela. MND izkiek esan nahi dute irudi hori mendiak izeneko karpetan dagoela. Izki horiek irudiaren gaiaren izenetik ateratakoak dira. Nik uste dut iru izkirekin gai gehienak jasotzeko adina aldagai egin daitezkeela. Ikus dezaketzuenez, komeni da erabilitako izki bidezko klabe guztiak idatziz jasotzea eskura izateko eta errepika ez ditzagun. Jarraian datorren zenbakia, 0 amazazpi zenbakia, argazkiak karpeta horren barruan daukana da. Kasu horretan ere, iru digitu aski direlakoan nago, artxibo arazorik ez izateko. Jarraian datozen izkiak aiarri, aiako harriak izenari dagozkio. Azpiatal horretan, 6 izki erabiltzea erabaki dut, irudiaren azalpen laburra egin ahal izateko. Kontua da, irudiak duen gauzarik nabarmenena zein den erabakitzea eta klabe gisa erabiltzea. Eta jakina, artxibo mota zein den ere zehaztu behar dugu. JPEG, TIFF edo besteren bat den alegia. Izan ere, informazio hori gabe ezin izango ditugu ireki. Ikus dezakezuenez, aukerak eta kombinazioak infinituak dira. Beraz, oraintxe bertan eman diezazukedan aholkurik onena argazki artxibo digital bat egiteko orduan onako hau da. Erabil ezazue urte askotako balioko dizuen sistema logiko eta erraza. Irudi asko baldin badaukazue katalogatzeko programa berezi bat da behar duzuena dendetan alako amaika aurki dezakezue. Dena dela, naiz eta alako programa bat erabili, etzazue antzi, artxibo antolatzeko klabeak erabakitzea eta jartzea, eta ziurtasun kopiak egitea eta gordetzea, zuen lana izango dela. Garrantzia handiko lana da, ganorazko artxiboa izan nahi baduzue. Aio, lagunak!